Argiaren podcastak. Kevinek esan dit, esateko bera ez dela coach bat, dela fasilitadore bat, baina izatekotan coach bat, dela eskerreko coach bat. Hori posible baldin bada. Beranduegi. Oñatiko batzokiko taloak gustoko ditugu. Eta zesan dizu Aimarrek ezker coachei aurreko astean hitz egin zuen gurean beste tiponek, coach berdaderoak, pelotarioiak. Hori zer da, coach, ezker eskuin. Coach, ezker eskuin, hori badakigu, zer da? Aimarrek kokatzen du bere burua tipo horrekiko. Ez. Nik uste, tipo horrekiko, claro, ez da saia. Ezker. Ez da saia. Ezkerrerago. A ver, bera, esker paretan ez eskuin paretan dago tipo hori, pegauta. Naiz ta, esker eskuin ez dela existitzen, azaldu zigun. Baina, Kevin zer? Claro, nik uste dut beha sentitu zala pixka bat inkomodo papel horretan, bai, termino horretan inkomodo, deseroso, ze azpimarratu dit esateko mesedez, hori bera ez dela coach bat, eta izatekotan dela eskerreko coach bat. Bai, koatxa? Nahi. Koatxa da, esker koatxa? Esker coacha edo gehiago fasilitadorea. Fasilitadorea edo eskerreko coacha. Ja, igual, eskerreko fasilitadorea. A ver, esken ustez, diferentzia coachen eta fasilitadoren artean, bueno, azteko hitz egin euskeraz. Vale. Ne ustez, coach zela euskeraz. Bueno, vale, hori onartzen dut. Hori bai, oza, ingleseko hitza bai, baina gazteleazko bai. Baina fasilitazio munduan hola ditzen zaio euskeraz, Facilitation? Bai, erabaki zen errestaia ez ezatea. Errestaia ez. Ez da gizatik. Ez da erretzaierekin nastu daiteke. Ez da git. Eskerretzaile eta errestaile justo bien kontrakoa arteko diferentzia, a ver, oso simpleke esan da, oso simpleke, Ta bideratzaile? Bideratzaile ez da gize hostia dan. Bueno. Ne ustez, fasilitadoreak dia eskerrekoak. Bueno, azteko atera kobazulotik, ez dakizeko kobazulotatik itziten izaren? Mikrofonenek bermatzen dian kobazulo sakona. Ez dakit igarriko den, Jo, nik oso ondo entzuten zaut gaur. Bai, ez? Bai. Eskerrik asko. Nik oso gizki. Arroko maia beto entzuten zaio. Bai. Bueno, azaltzen ebien. Bai, barkau. Ez que haitxo, parentesi hau interesgarria da, bai. Vale, venga, va. Berandu egik, gehien jaso dagoen kritika, nik uste dut izan dela, audioak parekatu, batzutan bati etzaiola ondo entzuten, beste batzutan beste bati. Berdintasuna ez dugula bermatzen, ez da? Ez. Osea, Turner izango zan, pues, Klase paxukoa. Klase zapaldua, emakumea, beltza, siberotarra, ze gehiona eso. Lumper. Baina orain, bapatean erabaki dugu, Kevin izatea. Zokoratua. Mikrofonikoki. Klase zapalduen ahotsa. Hori ba, klase zapalduen mikrofonoa klase zukorain. Eta ze kolore daukan ereak? Arrosa. Arrosa, animatzen gorria zala. Gorri oso apala. Bueno, ja. Baitu, kimua kolako koloria erabiltzen nuen. Gorria pala, etxe bildu bezala. Bai? Hostia. Bueno, venga, facilitadorea... Facilitatzaile dira eskerrekoak, coache dira eskuinekoak, eta seguramente bide... Nola esan duzu? Bideratzaile, Bideratzaile zentrokoa bezala. Zentrokoak, Bueno, ez da egit, hola oso simplek esan da. Ez da egit, ne ustez, Eta eskerreko coach bat, bideratzaile... Orduan, ni coacha baldin manaiz izatekotan eskerrekoa. Kontra esan korra da, ez? Ez da, ez? Ez da gondo jazten. Esker eskuin enpresari autonomo batentzat, ez? Zu nahi duzu jendea jutea zure gana, claro, egia esan. Zure nitxoa zein da zure kabia. Jo, oraindik deskubritzeko dagoat. Ja, eskerreko esango da. Bai, a ber, ni nabil taldeen bila eta ez ditut aurkitzen asko. 8 talde aurkitu behar ditut, oingoz 2 bakarrik aurkitu ditut. Inok ez dut nahi, nik beraien taldea fasilitatzea. Taldea, zenbateko taldeak? Taldea da 3 pertsonatik gora. 3 pertsona bet talde bat igual. Bikote bat ez da talde bat. Orduan, zu eta zure nobixua, imaginau, ez zaite talde bat. Oin, aurdun geratzen zen momentuan, ja, 3 izango zaite gutxienez. Ja, umea sartuta. Baina, bueno, familia besta kontatzen usteot, Dia berdinen arteko taldeak edo... Bueno, berdinen, komila artean, berdinen. Eta ze errazten dozu? Bizitza. Talde prozesuak.
adibidez kohesioa, edo gatazkak. Por cierto, zuek izan zen duten saio bat argian. Emozioak eta emozioak. Zela sentitu zineten? Tornerrek azalduko dizu. Torner, hor baduko azuzu materiala, ez? Bera hobeto sentitu zen. Zer? Zu hobeto sentitu zinen tailerrean, aurreko bieguna baino. Bai. Zati ba? Espero nuen askoz ere praktikoagoa izatea saioa, eta ez, neko axalekoa izan zen, da hori eskertzekoa izan zen. Ja, teorikoa bezala, formazio teorikoa eta perfecto. Perfecto. Alerdi praktikoa, teorikoa, perfecto. Hor jartzen zituen beak, exceretik ateraak, ziruditen taula horiek eta, horiek perfecto. Zer, igual, tristura. Bai, tristura, esplikazioa. Hola. Nola zan, gatazkaz bortitza, HH2. Sentimenduen, zati jarri zigun icebergaren irudia, hori zertzen? Iceberg. Emozioak edo, kaleratzen edo kanporatzen duguna. Emozioak eta azpian gelditzen direnak zure. Azpian, sinismenak. Eta gauza, hori irakurtzen ondoiku, pantaiatxo batean, gustora. Gero, bazauden hori, galdera erantzun batzuk eta hori, baina ondo juntzan. Honen ulertzen du, zergatik ez aizun batzutan, zergatik izan den klase zapalduen egoera. Ezkerrezkoin moitzen deterakoa. Hori ba, itzegiten diozu, tipo, mitin batean, 20.000 balira bezala. Denei begira da azkentzen. Bakarriko ni. Pues hola, hori praktikoa. Dona izeneko batek eman zigun ez? Zer jatorra. Bai. Oso maja. Dixiten jolastu ginen. Hori bukaeran, hori zian bukaerako karta horiek. Nola zoazte? Bakoitzak aukeratu karta batean nola zoazten? Kasu enten zen, nola sentitu garen tailerrean hobekin islatzen duen marrazkia. Ja, pixkat evaluazio, beak evaluatzeko, ez? Bere lana edo... Bai, ez zuen apuntatu. Ez, bakoitzak kokatzeko. Eta konpartitzeko denen aurrean. Hori da. Esan behar, izebergaren movida ez dago oso modan orain. Danerako, ez? Bai, ez? Nik ezagutzen ditut honekin 3 izeberg. Sentimenduena, zein gehiago. Genero violentziana. Hori da, mitikoa. Gero kulturena, edo, nola askotan, kulturetatik ikusten duguna dan folklorea eta hori guztia, baina azpiko baloreak eta agian direnak beste batzungatik gerturatzen edo komunen ditugun gauza dianak, ez violentziarik ez, familia ondo tratatu, balore komun batzuk baditugunak ez direla hain ikusgarriak. Piskat hori lantzen dagoen izeberga. Eta 3. hau emozioena. Gaude gehiago, adibidez, fasilitazioan txiste bezala erabiltzen da. Txisteak dauzkazue, ofizioko txisteak. Ja maia horretan zaudete, Kanpotik ikusten da, zer egiten du fasilitadore batek, eta postitat jarri, kanpotik ikusten diren bi tontokeria, eta gero sakonean daude gauza, asko. Eta egin duzu, Baskari Afari parrandari beste facilitadore batzukin? Txiste horiek eta nun daukate arrakasta handiena? Ulertzen diren tokian. Horregatik, eta egin duzu olako topaketan bat, ez otzituzu beste batzuk? Zintzu dia zure eredu Euskal Herrian? Eredua da garoa garritzion haindia. Ostra, horrek eman zigun? Bi eman dizkibute, hori da, gure lankide baten, Aizpa. Horrek zeman zigun? Zeman zigun? Gatazka kontuak? Hori ba, berdina, emozioen kudeaketa ez, baina, ere bai, hortaz ere ditzen genuen, baina, nola... Baina gu, lanean nien honor. Karo, horregatik zoazio, hori zu bizitzen. Gatazkak, lantokian, orokorrerako, bizitzarako ere balio zuen. Garoa referentzia bat Euskal Herri mailan. Pues hala, behitu, gu ja referentzia gara. Pues behitu. Eta gero daude Mabel eta Mauge, diala bi Aizpa. Zeakoak. Bat Lakaben bizi da. Lakabe hori da. Beste Arterran bizi da, beste proiektu co-housing proiektu bat. Co-housing proiektu bat, hostia. Seguro ez diotela bere buruari hola deitzen. Bai, horregatik ezaten dut. Bai. Co-housing deitzen dute Arterra? Co-housing ze izan da, etxea partikatzearen... Kooperatiba, etxebitza kooperatiba. Hori da. Eta horrei co-housing deitzen zaio. Bueno, modernidade. Horrei dia, referentziak. Euskal Herri mailan. Honek esaten zuen, aberia zuek adosa deten, gure iztaera. Baina zegoen, azkenengo formazio saio ontakoa. Baina ez dut berari bakarrik ez dido lantzun, uneko 85 ia 89 arteko bitarte hortan da, hola,
pues gu ja txikitatik horrela egin dago dela. Osea, balore... Errak ez desonek, gero aldatu dezakegunek, Baina ja... Oinarri izen duena, bai, eta horrelatzen da sinismena hor gelditzen da. Nik uste horri deitzen ziola sinismenen, ez da gu agian sinismena lotu, pues oize, gurtzarekin, erligioekin, eta mierda horiekin. Bale, osea, beak hori esaten zuen, honek, donak. Bai. Bale. Baina txikitatik zer da, 2 urtetatik, o... 0-6. 0-6. Mitiko. Bale. Mitiko, 0-6. Estruktura hor sortzen dela. Estruktura nagusia. Hori da. Bai. Trontua nagusia. Bai, hori bai. Batzu, jaiotzatik igual, incluso, ez? Jai aurretik, jaiotzan? Eso ha pasado, bai, ezagutzen duzuela igual bi aizpa edo bi anai arreba, whatever, eukida baina eskunta bat iso identikoa, bai, etxian, eskolan, eta bar, eta ero guztiz ezberdinak irten dianak. Zengo hain ezberdina, baian. Whatever? Izen konkretu batzu gotatzen, oinatiarra batzu. Bai, oinatiarra bat da, whatever. Eta bere izpa. Forever. Forever. All right. Bai, osea, tripan adibidez, zu imaginatu, oina ordu neongo bazina, zuk oin dakotzun emozionalea pasau egin zatzu. Imagino, oin, baldin bazuz bi azte kriston bilurrekin, horrek eraginako, bai. Baina ez da genetikoa orduan. Bueno, aparte, bai, kaos, que ordu eskapa ezberdinak ez tegit. Hor dago bilduta, esperientzia, no ditzen zi horri? Transgenerazionala? Hori. Bai, hori esaten zuen, donak? Ez du izango facilitadoria, ez? Dena aquí, Bai, baina, naiz, baina frakasatua. Bai, hori esaten duzun, bai, gutxuela bera. Orduan zertarako balio du hezkuntzak eta, ez, horre guztiak. Ba, hori beste geruza badalako. Eta dena batea da. Hortik dago margena, aldaketa margena. Baina 6 urtetatik aurrera ez dago margenik, orduan. Bai, beti dago margena. Bai. Orduan aldatu zaitezke. Claro. Vale. Hombre, bai, bestela... Ostra, bestela, ze? Bestela ez dago zua. Zenbat? Aldosuna. Beste bati entzun nion, gure pikoak, baldin badia, gure izairan gaiurra, zu baldin bazala oso ez dakiz ez, goian zaudenean, nolako menditxurako zerbait, denborarekin lortu ezakezula, hori kurbatzen, ez aizain gaiur izaten. Baina, bueno, beste batzuk ez da dadoz horrekin. Askoz gehiago aldatu aldela. Bale. Hor zenbaten aldean datu, zenbaten ez, hor ez da bai dagoa, ez? Eta gainera oso oikoa dena, hori geretonak esaten zuen, ni txarra naiz publikoan hitz egiten. Txarra naiz, eta orduan ezin dut. Oso, ja, sinismen horretatik esateatzen, bizitzan, bataz ere beldurra diozulako, eta esateako. Badukat baimena hori erabiltzeko, beste gai bat ateratzeko. Bai, noski. Badukotzu gai honekin jarraipenik, badukotzu, gogoratzeko. Badukotzu jarraipenik. Emozioen munduarekin, ez? Emozioen munduarekin ez. Dena, alik eta azkarrago itxi. Zenbat izerdi zuri zuen Tornerrek. Bai, hasieran bai. Ja sartuta ikusten dituzunean aurki guztiak nola zeuden posizionatuak aurkiak gelan. Nola, borobilduta? Borobilduta, efectivamente. Oso hurbil bat abestetikan esan. Besarka da datos. A ver. Dantza. Rotuladore kaxa baldur. A ver zer dator. Imagino, venga, a ver, oin aurki bat erdien jarri eta adibidez, Jon, eseri erdian eta egin negar. Hau. Guztion aurrean. Zutitu atean gertu xamar neukan ingo nuke zutitu eta kalea. Edo zai zerbait polita albokoari hau neukan albalde bat. Laguntza gati jarri nintzen, bueno, norbete. Hor, eskolatan da trauma asko dago sexual, hezkuntza sexualeko klaseekin, Gustatu zuen, bai. Mini trauma, asko. Gure garaian ez zen existitzen. Gurean bai, eta pentsan izen ondo pasatzen honoietan. Ariketa praktikoekin. Ez, hainbeste ez. Ez dauka recuerdo... Ikastolero zinelako eta horregatuta zegoen. Publikoan... Ez ja, koskorra. Klines pakete bat ematen ziguten, eta gero ja... Jun mundua eskolatzera. Honiakot gogoan, ariketa bat zala, hau tipiko papel bat jarriagoan eta surgatu mantenduagoan papela, arnasa hartua zagotik,
pazioa egin edo sukzionatu papela, eta aldamenekoari pasa otik agora. Hori? Sexualidade... Hori egin genuen egun baten, horrengo egunean egin genuen, kartapazioa hartu estutxea, eta jarri belaunen artean, eta aldamenekoari pasatu, ulertzen da, belaunekin hartu. Eta azkenengo egunean, advance, biak batera. Nola? Papela gai kartapazioa. Hori olimpiadetarako, Joder. Eta goten zunda, hau ez da gila da, baina beste klase bat erinotzaia, mutileiri jarri eskua magalean, eta ber palote jarte ezean edo ez. Hori bernedo, ez? Se me hace yo? Hori rumori hori. Katekesian, igual. Katekesian, bai, esan bai. Ikasantu berria galdetu. Rumoria hori izan. Rumoria, hostia. Rumorea, bai. Zurrumorua hori izan, baina gero igual gezurra izango zen. Ja. Igual ez. Bueno, kontua. Kontua. Eskaintza bat iritsi zaigu. Oteizaren teoria indigu Kevini. Zer? Oteizaren teoria indigu Kevini. Ustasunaren. Zein da, hori. Eskaintza bat iritsi zaigun Izarta niri, argia sariak aurkezteko. Izar zu zer diozu? Bitu ze irriparre urduria ateranen. Biak gaude Izardani dardarka. Izar, zu animatzen zara? Nik dagot gatazka laboral bat. Arazo profesionala dauzkazu, Zu dakotzu zailtasuna ezetza esateko, ezta? Nirakot alde batetik zailtasuna lanarekin. Eta beste alde batetik aurdun geratzen banaiz igual... Ze pasetan egongo naizen eta jo que se, ez dakit. Vale, orduan, berriro diot. Papele galdetik arazoak. Izar, orain erantzun behar da. Argiak nahi du, erantzun bat orain, ondo kudeatzeko. Zuk nahi duzu, animatzen zara bai edo ez? Ez dakit, Aimar. Ez dakizu, Hor gaude. Hori heldu zaigu oso borobil, orain ja. Bai, borobiltasun hori. Bai, esan dizute ja ez. Baiet? Dizute zure hotik. Noiz. Nik esan diet. Facilitadoreak ez duen. Hain ondo facilitadoreak. Ja, a ver, biren artean, entzun, hostia. Ez da baten ez da talde prozesu bat iteko, Praktiketan abilda, hostia, enabil kobratzen, dana libre da. Si gaina guk ordaindu behar dizegu, zeuri. A ver, Izar. Zea bil. A ver, Izar. Ondion, ez da ezetza? Zea bil. Neri izatu zertzen ez da autobusian, bisok presentau biu no seke, eta ja, patadia emunduztazu. Ostikada, mundiazu. A ver. A ver, non ematen diozun, A ver, ze galdetu dutut autobusian? Ez, galdetu baino, proposamena egin dazu, eske zurekin superrona izango zan, aurkestea, blin, belarria jaten, eta... Eta zeza goztazu? Hori, gatazka laborala, eta... Bai, eta labur bilduz, bai edo ez? Ez dut labur bildu. Hola. Bueno, orduan aidean dago? Airean. Nei esan didate, hori ez badago aidean, oin beste bat aurkitu behar dudala hemen zuzenean. Hori esan didate. Ni salditxurian ez, eia pasan naiz hortik. Eta orduan ez daude aukera asko hemen. Baina zure aidean baldin badau, enai saiatuko... Claro, beste baldimurtzen. Alperri. B plana, ez? Orduan... Nork ez du nahi izan B plana. B, C edo D izango da. Guai egongo zen irurok aurkestia, eta eronik ezin badot, ezin dut. Baitu hori gustatzen zaitu. Bai, bastante... Bai, logikoa da, baina kauen dio nahi egon esatea, bai. Ez etza esan gabe, ez? Ez aurkesteko modu bat. Hori da. Bai etza, eta gero... Gainera aurreko gauera arte itxaron. Bai. Ondo pasatzeko. Ia guzti ondo ensaiatuta dagoen irun artean. Baina, Torner bai ala bai. Osa, irurok bai ala bai. Iru ala bi. Iru ala bi. Iru fijo. Torner. Bai. A ver, Aimar. Zu presta ondo zinen? Nerekin aurkesteko? Bai ezko borobia. Bai, hasta. Bai, hasta. Ia egina dagoen. Bueno, orduan nik... Zer? Bai ezko borobia baldin. Bai. Daukagu izak. Zu esaten duzu ez esku ez? Hori da. Baina iru junda esportuko zehaztez ez duzue hastian dirik izango luzitzeko. Iru junda, honi mikrofonoa eman nahi izar da, zutan ize.
Hola. A ver, ni lasai fango naiz, Ni fango naiz oso lasai. Aimarre garrapoen kriston pedua fanzan urtean, ez? Eta oinguan, ze? Hor askatasun berdinago, to? Bai, berez bai, ez? Baina... Esperientzia gati diot, zela izaten. Nirakot goguan, pixkat hau aldote zen. Pasauen zinala eraten, eta sartu zen iola txapa Daniele Sarri Ugarteri. Bai, hau itutango da, jende, txapak ematen, que puta asmatu inozu baina dan asmatu. Baizea! Eta gogoratzen. Ez, pedo neuen zeak orgo naiz. Argiasaketan mozkortuta zeak akordatzen zintzen, ostia, tio. Argiasaketan noiko klasikoa da, Bai, urte goten da baten bat. Pena eman duen? Gentean horrean? Ez, pena ez. Ondo disimulatu nuen. Valorazioan ezen agertu, izena. Berizena. Eta Danalek igarri zuen, nire goera? Deitu aldi hogu, Ja. Deitu? Deitu azaio. Zuzenean? Agian bai. Badukatu ebean telefonoa? Nik ez baina, ni bai badukat, Bueno, txapa iaz eman genionez, urrengo zaian deitu aldi hogu, eta karri telefono eta azalduko dugu. Nola izan zan? Bale, urrengo zaioan... Nik bere kontaktu daukat, Kao, zati behak hainbeste hitz egin nuen. Bai, Telefono trukaketan. Bai, eske, igual beha simetrian mantendu zen. Alkolari daukionez. Igual ondo... Eta txapometron... Bai, horrela, joa. Zen atzen geratuko, orduan ondo moldatu ginen. Nirakot rekuerdua gogoan daukat zuetzinala egon momentu bat ere gure mailan. Eta hori zegoela Jagoba Errekondo gure ken klar. Bai, baina Jagoba Errekondo zegoen maiaren beste kaldean, eta maia zen Borobila tandia. Izenaren, Jaingoikoren izena ez dezazuela sekula... Alperrik erabele. Alperrik erabele, eta batez gaizki. Jagoba Errekondo, ez. Jainkoba deitzen diogu zergatik. Jakoba. Jainkoba. Eta zuzela esan duzu? Jagoba. Jagoba esan duzu? Jagoba bakarra dago eta arrasate. Nahi guztien zait hori, eske justo hor argia sarietan onena astera doanean disolbatu egiten da zuntua. Eta nila nahi nuen, mai batera joan, eta batekin hitz egin, gero bestea, majo izan pixkatez, jentearekin, eta... Garai batean ala zan, gero parranda zan. Bai, adin kontua igual. Eta gume belaunaldi berriak etorri dira, baina ez ditut ikusten... Gaur egun belaunaldi berriak eta drogak... Bai, niko eskuragarri, berez drogategi batean egiten dugula, argia saria. Zati baz? Zagarrotegi ba? Bez, bueno. Baina droga daude. Nahi beste, eskaintzen dizute. Nahi beste, zagarrotegi batean bezala. Baina, no es... Bueno, ikusko dugu ez, hilabete eta hilabete edo, falta dira. Bueno, orduan bai esko da, ez? Bai. Beraz, esan dezakegu, berandu egi, lendabiziko kitaldia orkestuko dula. Bai, hori bai. Eta zer rollo behar dugu? Rollo humorea eta horrela? Ez que hori oso peligrosoa humorea egitea jentean aurrean. Beti, eta ja bai estatu digute, por cierto. Bai. Aurten bereziki landu dugulako, aberia berriro instituzio publikoak. Horrekan gutxiago etorri zirenez, aurten diputeizion... Danak etorreko direla? Bueno, danak ez dakizen badiren, baina asko bai. Beraz? Plan, bingen eta horrela? Bingen... Bogan dagoelako, orain. Beak emango lioke empakea ez, eventuali. Agian aurreko gunean esango zuen, agian ez dakagula argiaseriak egiteko baimena. Ez digula ertzentzari jakinara ziaz. Figura politiko nabarmenea, besteak daudeneko apal, ez? Abiltza. Radales bertxotan entzun gendu laurrekoan, baina besteak... Baina horren rollo zein da, hemen sartzen gara jente batekin, eta gero jente horren aurrean orkestu behar dugula movida hori? Ez, Zergatik dira baina argiasariak ez bada. Uste, igual aurten geratzen naiz, Rollo beste izaten, igual, dauz irulau politikari, irulau bertsolari, irulau idazle, irulau inorrek ez dituenak ezagutzen zentzu diran, ez? Irulau hippie, bai? Claro, denetari pizkat. Euskal Herriaren ordezkaritza... Bai, hautatua. Hautatua eta ondo pentsatua mai bakoitzean zein orekatzeko, ez? Jente guaia eta jente sosoa. Zatik, bestela, guai guztiak elkar baldin badaude, desentonatu aldute egin. Bai, eta mai borobil erraldo joiek ez dute asko laguntzen ere, baina, bueno, ez. edo bai,
Itzegin nahi ez duzunarekin, ez itzegiteko aukera. Ja, egia esan, maian ezin da konversazio bat mantendu. Ez, alboko birekin. Ezker eskuin, ez? Boa. Bueno, beti mai guztietan noten da bakarren bat ondo moldatzen da laulakotan, ez? Zuena beti da, guaiak. Sortzi 10 lagunen aurrean arazori gabe, pim, pam. Eventokume profesional asko da, hor. Bueno, iritsiko hori. Vale. Iritsiko da. Vale, orduan, eneritzeri baiezkoa. Nork? Eneritz. Puntori? Nei, hori da, ez? Agindu hortik edatorri da. Claro, Eneritz da, jefa. Bai, vale, orduan. Galdera bota eta kanaria taldein du. Ja. Ose ba, hor dago. Vale, bueno. Ya está, bueno, bitu. 25 minutu eta ya bazkau aurkezleak argia zagitarako. Bitu 25 eta Palestina eskatuko dugu, ja. Ia eginda dago, ez? Bai. Palestina? Bai. Partidua eta gero. Partidua eta gero. Zatik irabazi egin zuen Palestinak? Egon ginen berroita maika mila. Palestinak irabazi zuen, metaforikoki. Metaforikoki? Futbolean nahiko patxal, ez? Palestina. Bueno, besteak ere maitasun osoz. Ja, baina iru, ekipoarekin. Osa, daude, masakre bat dago, bombardeatzen, ez dakizen bat milako, datoz onaino, eta gaina Euskal Selekzioa fan, eta abusatu. Jipoitu. Gero txalopillo bat. Ya está, vale, ya txaloak ya dana konpondu egin da. Bai, haiek egin zuten, pues... A ber, orain katalanek zer egiten duten. Katalunia versus Palestina dago orain. Aste honetan uste, bai, Bartzelonan. A ber, horiek igual saiatuko dira pixka bat. Igual bat edo. Baina jatorragoa dira. Umeekin egiten duzuen ere, edade batetik aurrera ja ez du funtzionatzen. Porque oindik eta okerro geratzen zara. Bai. Ez da, abusatzea alda izan ez bakarrik irabazte baizik, eta ustea, besteak irabazten, hori oso abuso izatea da, ez? Claro. Ez da. Aitak hori izaten zian alboan. Zikera bat ustea sartzen, tala. Horiek sartzea hien buruari, ez? Baina, hori da pizkatume... Bai, da bestearen gainetik jartzea, ez? Bai, hondik eta gehiago. Eta zemuz partidua eta aurrekariak eta ze juntzina, ze manifata juntzina, no ze kale giratara barkatu? Meretazkoa. Gaiztotxo txintxotxo. Gaiztotxona. Baina egia zan ez bataz bestea, porque berandu heldu ginen, baina bai. Asmoa zan hori gaiztotxoren aitea. Que bestea ja oso ikustara. Zeintzuk egon ziren? Ze manifagon ziren, ez que ni... Pues Euskal Herriaren gaur egungo, oza, da kasu M, ala PM, da kasu EH Bildu encubierto, ala GKS encubierto. Baina, hola, bi manifagon ziren, roi hortan. Bai, ordu beteko tarteakin. Bai, ba. Batean futbolero, hintxa guztiak eta elkartu zirenak, zale taldeak. Benetako zaleak. Puta, hori zein, Espainian kontrako jentia? Espainian kontrako jentia. Palestinarekin elkartasuna eta gero Gernika. Gure esku, gure bat. Ia, Euskal Herria. Oiek lehenbizikoan izango ziren. Español que no vote. Ja, hori, futbol zelaian hori abesti zuten, ez? Bai, desente. Jutu zitzaidan partiduaren momentu batean. Gazteleras. Sionista el que no vote, bai, gazteleras noski. Bai. Bai. Ja. Eta gero, pues, klasiko guztiak, txori, eusko udariak, mendizalea, nada, ikusi mendizalea. Hori ere bai, hori baino, melodia antifutbolero horik, ez? Bai, badauka bere voltatxo bat, eta sartzen da ondo. Osa, ez da pegote... Gora, Euskal Herria, Hori da. Mitiko? Bai, mitikoa badakidala, baina ezaki futbol zelai batian. Ez da mitiko bai kantaikia geuria da, eta geuria... Horere? Ostras. Ez da heldu. Hori eurixa danian igual. Euria da, eta... Geuria, bueno, hori de, bai. Geuria. Eta zer da geuria? Euskal Herria guria. Bai. Geuria da, eta geuria da, ta. Geuria eta ez moro jena. Ja, hori da. Azpimarratzeko. Bai, beneteko euskaldunena. Hori da, alderria albask. Ja, jo, Kriston ere eserkia, oso guapoa jarri ziguten. Ostra, eserkia hori me cago en... Zekolita den, PNV-ren eserkia, antxe dena. Hori zan, ez?
Bueno, horrez zabaida dago, ez? Aber, Gernikako arbolak izan behar duen ere eserki berria. Guatemalatik, Guatepeorrea. Hori Parragirrena zen. Bai, Parragirrena. Ne uste zetaken kantu izan behar zen ere eserkia. Mendikate honek lotuta. Ze, geizki? Bueno, baina horren aurrekari badago, ja jendeak bere egin duena, ez batez ere futboleo munduan, txori. Baina daka pasarte futboleo puntua egitu diote. Ez, a ver, ese momentutan. A ver, es que claro, a ver, pasate barko nuke osorik. Lo, bestetan, hori guapo da. A ver, segi hor, es que momentu batean. No. Se amaten diote. Riau. Hori bai izan, oza. Bueno, bai. Bai, hori ya onda, osea, partidura juntzinen aitakin, Eta umeekin, adoktrinatzeko. Ostria. Bai. Ja, txikitati Palestinen alde egon daitezen, eta Euskal Herrien alde. Hori da. Gero gehiago galdetzen zigaten, a ber, zergatik zer da puta... Claro, puta da honena, erakargarriena, beste bandera eta hostia. Zer da puta España, puta selección. España nik uste ja hor arte heltzen dela, txikina ez baina. Puta selección eta hori, bueno, pues ba. Aukera ematen du azaltzeko. Así que nik ez dute esan. Beste esan dute eta ez da, mira, hau esatu dute. Ba, nengatik eta nengatik. Bai. 50.000 lagun ordenak lolo, batzutan bizi behar da hori. Badia kontezimentuak maskulinidadia ateratzeko oso aproposak, ez? Hori. Lololismoa eta gero petardismoa eta gero... Bengala guzti, ez? Hola, ostras, espaldiko partez. Bai. Seguratei kasu ginez, eta egin zuten gainditu, zeka nola zan erdi, ez? Eta bengalak piztean, gainerako ikusleak eta ze... Txalo, txistua, bai. Kenduta zelaira bota zituztenean. Hor, ja... Zeintzuk? Batzuk. Zelaira bota? Giztaban batzuek. Zer bota zelaira? Bengalak. Bai, hiru aldiz. Bai, ja hor... Hori ja... Politiko kizunaren muga gainditu zitunta. Bai. Bueno, pues imaginatu esakezu egirua. Os batzu negarrez, beste batzuk futbol partida batean ez zutela esta partida ikusi, porque hori son mitikoa da, ez? Segurata bezala, ez? La polla encanta bezala, que te pasas todo el partido mirando al otro lado. Beste batzuk ere, batez sale zultsuenak, bizkarra manda egoten dira. Bere jendeari begira eta... Jendea uspotzen. Saltza-maltza ondisa, ez? Badauka, begiak itxita joango bazina eta hor sartu eta venga, berrola 30 minutu hortan, bizitza erreza da, eta era lololismoa sartzen zaitu. Gero ja arazoa da, pues, Da histeria maskulino la rollo bat, ez? Futbolaren kontu dana. Egon segertu nengo eta nintzen, beste bat neska da gonta esan, beltzasko, jantzita. Beltzez, bai, hori izan didate. Bai. Beltez. Bai, karo, junda. Honena nire ustez, ezagutu zuen Nikap. Nikap talde, Ipar Irlandako taldea. Bai, enkaputxatua juten direna Irlandan banderakin eta horiek. Hori, atzekoa, bi abeslariak normal. Bai, bat bintzat. Eta atzekoa, tipo DJ, hori eramaten du Irlandako bandera, baina buru, nola da? Pasamontainesa. Buru zapia. Ez. Buruberoki. Buruberoki tailerrak egiten dira, ez da? Bai, hori egon zen bolada feminismoan. Claro. Buruberoki tailerrak josteko, ez? Buruberokiak, bai. Pues honek, hori, irlandesa, hola, pues imaginatzen baduzu, ikusiko duzu tipoa, pues hori bezalako bat, partido guztia, ikurriñarekin egindako alako batekin pasazun, herri norteko parte, osea, Kabakasen aldean. Bai, dizan, hostia, oso euskalduna da, baina oso, Nola ingo zituen, claro, bandera bat izulak itear, oso abertaleaz da, ez? Ja, baina, bueno, holako kauza bateako ez dakit. Balio du. Zui gustatzen zetzu ikurriña? Ze erlazio gatzu ikurriñakin? Ze emozio sortzen dizute? Oso ona da hori. Hori galdera ona, ez? Oso ona da, bai. Ze egitzi? Ze sentimendu ikurriñak? Izar? Ze emozio pizten duzu? Momentuaren arabera, ez? Hola ikusita, pues, gauza gutxi, baina...
Ikurriñaren arabera, bai. Diakot bat amamana, behar jositakoa eskuz. Horrein dela berota marrurte. Hori da netako relikia bat. Korrikara joaten eiz horrekin, da lako gauzak egiten ditut, bai. Korrikara, hor ikurriñarekin. Ikurriñarekin. Ero daude beste batzuk, Nik ez gustatzen, ikurriña. Zer gustatzen. Estetikoki, estetikoki. Estetikoki, sakarra da, ne ustez. Bueno, oso klasikoa, ez? Bueno, klasiko. Amarrak elkar gurutzatu eta tira, ez? Bai. Eta simbolikoki ere, gorria ez da, odola, zaiz. San Andreseko gurutzea da. Txuria da gurutzea, ez da zelaia eta hori, ez? Da oso jeltzalero, ez, guztia. Hombre, Sabino Aranak, zer. Bueno, Sabino da anaiak, ez? Non sortuzun, non marrastuzun hori Iruñan. Igual anaiak. Bueno, tanto Sabino monta Arana. Baina, bueno, simboloa ikurriña bera da, ez? Barrukoa, osea, kolore bakoitza zergati dan eta hola, ja bostaxula jendeari, ez? Bueno, esanei hartu du bere simboloa da bere horretan, eta... Bai. Zehasiko hain, ez dakiz erratik. Ez, gehiago da, bandera nazional bat ez ere zurea denean, Irlandako hartzea, edo Palestinakoa. Ez, Palestinakoa. Osa, kanpokoak hartzeko ez dauko arazorik, baina... Palestinako hartzen duguna zinekin ari gara pentsatzen. Hori da agian galdera. Mahmoud Abbas, edo beste salako beste guztel batzuk. Abstraktuan. Palestinar kolaborazionistak, egon badaudela lagunak. Palestinako ze? Anexionistak? Kolaborazionistak. Eta ez bat, eta ez bi. Islamistak, jamás. Zeinekin entzuten dugu. Bueno, pues ez era estratuagoa gustatzen zaiguna. Resistentzia. Eta ikurriña hartzen dugunean zeinekin pentsatzen duzu. Hor da... Horregatik zure kuñagoarekin... Bale, nik horregatik ez gustatzen igual. Segun eta nun, pues hori da. San Mames baten, pues ondo. Claro, es que Nafarrokoa eta esakezu hola, beti Nafarraz basara, pues... Usted ez zetela sekula eraman, baina turrea... Turra, hor beste... Zango nuke ez zetela eraman, nik nire horretan inoiz. Ziklista batzuk eta zuk ikurriña astindu. Gare baten. Claro, jakin desaten... Hori hor logikoa ikusten dut. Non zauden, ez? Hor ondo. 200 kilometro ginta gero, da gertzen dator hori ikurriñarekin, eta esaten du ziklistak, hausun hartzen du, ostia, hemen daude, gutarrak hemen daude. Igual bezaren movida. Igual oker nintzen ni. Espainiol zikin bat izan data. Igual, hanbeste instituzionalizau zanetik, da oso rollo EAE, diputazioa, jaurlaritza, jaurlatxirla, hola pixkat. Eskerrak ipa Euskal Herria dakagun, eta han... jaurlatxirlarik ez dagoan, eta ikurriña aldiz. Ino baino gehiago. Nik gehiago horritzen dago hendik ere, nire alboan zegoen gazte bat, kriston laburu zarra zekana. Medalla, osea, katea. Laburu, katea eta inkluso kamisetan egin ere, bai. Ni gazteta manukan. Bai, esketa oso zarruno esela gara bateko, ikur bezala, ez? Arrano. Zeuden gaina bi bertxio zilarrezko kateakin edo larruzko... Larru doble horrekin. Baina ikur horiek, ez? Horain iruleiko eskua, zendetekena eta hori, ez? Bai, jarri zituzten salgai eta baina bai, ez dut inorrikusi horrein iruleiko eskua paparrean. Nik ikusten ditut nerabeak, zilarrezko laburuarekin lebutik. Laburua. Bai, eguzki lorea, lauburua horiek zian, ez? Hola pixkat... Identitatea, ez? Identitate nazionalarekiko ikurrak eta... Bueno... Claro, eukatutako herria izanik, pues baimentzen da pixkanak, hola, gero ja... Bai, hor, ambigotasuna dago ambigotasun bat. Zein da gutarra, zein da nirea, zein da nire... Baina, bueno, claro, liga hortan jokatu behar dugu, ez? Bai. Claro, eske oposizio, antagonismo ez dago bakarrik Euskal Herria versus bere etxaiak. Euskal Herri barruan ere, bueno. Bai, kagoixo baiet. Gure asuntotsua ditugu, ez? Bai, batzuk bai. Guapo gongo zen ikurriña, baina txuria izan beharrean morea, eta orduan gorri izango zen sozialismoa, morea izango zen feminismoa, eta berde izango zen ekologismoa. Baina, hori igual ernaiko batentzat, igual ondo, ez? Baina, gu zela ez gaen, ni zela nahi zen ernaikoa, zu igual pixkat. Zein? Zu igual gertu, igual ernaiti. Igual. Orduan, adibidez, ikurriña hori zuetako guapa ongo zen. Ez da kitxai mar. Txuri izan beharrean, morea. Beste simbolo bat, ez den asko ikusten da, amnistiaren giltza.
Lehen asko ikusten. Ikuste zian, ez? San Mamesen ikusten. Bai, batzu. A ber, Sovietar Batasuneko bandera erraldoi bat ere bazegon. Ikustegatik asko ikusten zan denetarik. Hor bakoitzak aprobetxozun bere eramateko. Gehien ikusi zen ikurra, bueno, ez agian pasatzen nahi, ez? Ikurriña eta Palestinako banderes ostean, mugikorraren argia. Zein? Mugikorraren argia. Hombre. Ze astindu, pues, mitiko argia ja entzen denean kontzertutan bezala. Hori da. Hori. Ze, izki? Horrez burura behin timatu egin nindutela amnistiaren giltza batekin. Edozi nuen zigarraren presioan hola txintxilikario bat, eta etxera iritsi nintzenean, konturatu nintzen zela aluminiozko papera super prentxatua? Bai, super prentxatua. Baina non erositzen duen? Oñatin. Baina oñatin zer? Kale saltzaile bati jaietan. Kale saltzaile bati. Jaietan, bai. Zena hor negozioa ere, bai, kesi ikurriñak, ez dakiz zer. I love Basque Country, eta ikusi dituzuela kamisetak eta... Bai, hori. Nik oin, justo irakurri dut Jose Azurmendiren ez dakit azkenengo liburua den. Bueno, Jose aurten hilda justo guztiak bat. Jose da? Jose. Beltzak, juduak eta beste euskaldun batzuk. Eta justo gauza hauen inguruan hitz egiten du asko euskalduntasuna eta identitatea eta zapaldu izaten rolloak. Eta oso guapo dago. Bai, ez da. Bai, tipo bazuen. Bazuen zer esana. Beste tipo bat ere zer esana duela, eta uste dute gai honekin erabat bat datorrela. Piskat gure soflama antiabertzale hau piskat baretzeko, eta gu ere bagarela nor Euskal Herria asko maite dugula. Euskal Herria osotasunean. Jarriko dugu, ez? En modo... Arkaiko. Inon handia izan bada, itsasoan izan da. Eta itsasotik eraiki ditugu gure herriak neurri handi batean. Gure nortasuna ezin da ulertu itsasorik gabe. Eta hori oso gutxi aztertua dago. Euskalduntasunaren ikurra beste batzuk hautatu ditugu lehorrekoak, noski errezagoa da ere bai. Eta nik Euskal Herriaren itsasotasuna deskubritu nuen, eta gero abentura, fantasia, unkidura, ugari gabe pentsatzea, eta munduan kokatzea ere bai. Vale, Jon. Honek egun ematen lehertu inbar du. Bai. Bum! Implosionatu. Bai. Nik barruan ez aiola kabitzen enbeste abertzaletasuna. Nik uste ikurriña marra bat bera dela. Zaki, gorria... Txuria... Ja, baina ze joan zen, egun baten pasiora deskubritu zuen kontxa eta... Pasaiara. Antxalupa da, bota dute. Eta de repente deskubritu du itxasoa badu kantauri, ez? Hor da honek aspaldi deskubritu zu, noain besteoi tokatzea deskubritzea. Nei horrek emati bildurra, esaten nola Euskal itxasotasuna, Euskal Herriaren itxasotasunaz gutxi hausnartu dala. Badator. Osa, gutxi aztertu dala. Badator enegarren dokumentala. Nork aztertuko du, nork bilduko du informazio eta guztia eta gero helarazi herriari. Ostra. Dokumental baten bidez. Badator. Edo disko baten bidez. Badator, maian itxasoa, badator. Edo bertso saio baten bidez. Edo formatua ikusteko dago. Edo, bai, formatua gutxi. Itxaso bat gara, edo hola. Bai. Itxasoa gara, ja, badago, ez? Besti bat horrekin, edo? Itxasoa gara. Elorrietan berea da letra, ez? Edo Benito Lertxondi. Ostras, elorrietari... Benito Lertxondi egin zion. Elorrietari, ez zaio kabitzen abertzaletasun gehiago ere. Elorrieta fuerte dator. Elorrietari ez egon San Mamesen, ez? Ez egon gozen, ba. Eta Izaro. Eta Izaro, Egernika. Baina kantatu egin zuten? Bai. Hernanin biziden gazatar horiekin. Bai, beste batzukin, batera. Gernikako kanta hor hildakoen izenak eta errezitatzen diren. Gernika, Palestina. Claro. Bueno, eta Jon Maia orduan zer hor daukagu itxasotasuna. Itxasotasuna, claro, Euskalduntasuen ikur, hortaz ere ginen. Osa, gian ikurra, ikurriña beharrean, pues, izan daiteke, itxasorekin dutako gutarra den zerbait. Esklabu baten burniak, ez? Burni guria, esklabua ez. Esklabua gian ere bai. Nafarroako banderako burdina bezala, baina itxasoko bersioa. Itxasoko, hori da. Alako zuzer, jasontzitan... Sagardo botella. Indigenen hortzak, batzuko lakariko genituen herri gisa, ere bai.
Mugari gabe pentsatzen azten zarenean. Erozen gauza. Ez que, a ver, horik ez du inork egin, jende gutxi egin du, Bai, arriskutsua da, mugari pentsatzen. Goitu Petronorreko torre batzuk hor itxasuan edo, Espainolen kulpas, seguk ez genuen nahi. Zer ez genuen nahi? Hau dena egitea, osea, Ameriketara nio jugun, 16. mendean Ameriketara joan ziren itxasontzi gehienak Bizkaian eta Gipuzkoan egin izanak, behartuta. Egin genuen. Behartua ez, testu ingurua hori zalako. Testu ingurua hori izan, eta behartuta ez genuen. Testu ingurua behartu zuen. Zuk zeingo zenun ba. Baserrian geratuta azta jan. Ez da, behartu da. Testu ingurua hori izan da, punto. Hori da. Behartuta. Baina kompatibilia da, behartuta eta testu ingurua. Testu inguruak behartuta. Hori da, testu ingurua behartuta. Testu ingurua behartzen zaitu, Ameriketara joan, eta han, esklabutxo batzuk egin, eta gero. Baina gogoz kontra, porque Espainiak behartuta. Claro, es que España la hostia, O sea, España... Hori da, ez la hostia. Hostia da, ahi dira... Es que... Azten dirina, oso txarrak dira. Ez digute futbolean jokatzen usten inkurriñarekin, eta gainera genozidio baten parte egin ziguten. Ez da modurik, Baina, bueno, adimena zabaldu. Itxasoa handia data. Da pixkat, coach pentsamendua ekarrita... Ondo, eskerreko. Neri ez sentierazi interpelatuta, Bea, zuetzara coach. Vale. Jarraitu. Ez da pixkat coach pentsakera ekarrita historiara edo... Jon Maiarena, hostia. Be, pixkat badu. Coach intelektuala, bai. Ona, coacha bertzalea. Euskoach. Euskoach, badaukagu titulara. Euskoacha gudaria. Euskoach gudaria. Hori jazta, gaurko izenburua. Euskadi limurtzeko. Ez que beste horrek esate zuen antzerako zerbait ez, limiterik ez, askatasun ez pentsatu, gure historia. Claro, unkidura, ez gorde barruan duzun hori, konpartitu, sentimendua gara. Hori da. Ez? Bai, emozioak, honek iceberga. Hostia, Jon Maiaren iceberga, kanpoan azer azpian. Berea dago alderrez. Ja, alderrezizko madari baten forma. Hostia, oiet. Hor meme badakazu, Emozioen iceberga. Emozioak biztanleriaren uneko 89,89 emozio Jon Maia. Alderantzizko piramidea. Ateatzen da, grafikotik. Jode, Jon, aurrekoan ikusi genuen, Ez que gero jatorra da, tipa. Ez da posible. Alzara bere egin sartu, baina neurri bateaino, zatizela jatorra den. Ez que gero jatorra da. Zengo jo, Baina, Korruña, Bertzalea, Futbola, Bueno. Palestina. Ta? Hori da, esateko benekana? Ez que jatorra da, orduan. Bai. Gehiago ezin dago. Hain da hain jatorra agortu egin dela ia. Bai. Bere gaia, nahi duzen, hemen. Ez bera, behan bizitza ez da agortu. Por cierto, beste mugari gabeko tipat, bitu nola agurtu zuen batakizue eta ez badi joa Afrikara, Afrika baeta. Y tras la imagen de poder absoluto y prepotencia, Hitler ocultaba alteraciones genéticas y además trastornos sexuales. Así lo ha confirmado su ADN. El dictador padecía el síndrome de Kallmann, que puede provocar anomalías genitales como el micropene. Además, se desmonta que tuviera ascendencia judía. Sí, no esan do? Deskojonatzen da. Teleberria bukatzeko. A ver. Hitler... Hitler, uste nuna izela. Hitler mikropenia zuela, dioen teoria, seguro, supersakoneta baten berri eman zuten teleberrin. Eta Afrika baetak, pues, bere profesionaltasunari jarri, pues, horrela orkestu ziguen albistea. Hau da pixkat intersexual fobia, ez? Mikropene. Osa, nahi zuten Hitler egurtu nola dagoela, ez? Bai. Eta hortako erabili dute, sindrome bat. Baina kagada, Eta zela sentituko dira sindrome hori daukatenak eta hori entzuten. Esko hori. Pues pentsa. Zela. Sentituko dira nazi. Ja. Ez? Ja, hemendik aurrera, mikropene eta nazi.
Joder, gaina. Odo, Franco berro gaita urte. Ja, izan ziteken. Agian horrekin lotuta. Eta ez, Arlisterri. Ze, bukain esan du juduta ertasunetik, ez eukala, arbaso juduterrik. Zerri esaten zan, ez? Bale, bai. Baina, genetiko gizerro idokate judutarreko? Movidaren bat, igual. Claro, zu katoliko bezala, zu jaingoiko horretan sinisten ezten zedenean, ja hori genetan geratzen da. Claro. Da oso berezia judu herria, ez? Jode oso berezia da, Zu sinisten ezten zera jainkoiko batean, eta ja genetikoki pasatzen da urterik urte. La hostia da. Bueno, pues ese, Hitlerrek, kizue. Txikia zegan, gaizua. Ja. Horretako teleberri. Informatzeko. Informatzeko, goza horiek. Egezan nazie batzutan pena pizkat ematute, porque ez dakate inor, eta dakatenak oso... Zaukatela aldeko iritzi... Gero eta gehiago, ia da, azken alditan, ez? Ja, jentea gero eta gehiago euren alde dagoela. Claro, baina ez behar beste, batzutan pena pizkat ematute, ez? Ja, oso da minoria batzenean, ez? Claro. Eta minoriakin, minoria, claro. Bueno, teleberrik be bastante pena muten dago, azken aldixan. Edo beti danik, edo... Ez ikusi oin dela, boa. Ze mututzu penia? ETV, ze da hori. Baina hori ez da gainetik jartzia? Etzagitzeten gainetik jartzen? Ez. Sentidu publikoakin iken dabe, sarramarra pila. Hau melodeo ireki dut askotan. Baina, zelako marrazki bizidun egutatzen dituzten askotan. Sexistak, arkaikoak. Gero, teleberri, aurrekoan sartu zuten hor Guggenheim propaganda, igual teleberri erdian, 20 minutu, pum, Guggenheim buruz izketan. Zaten du ez. Bortzaki, ikin dago egura dago, baina. Eta ero, ETV baten, edo zein momentuta jartezula telebiztia, dago zu, edo guraldia, edo kirolak. Eta ETV bin gastronomia. 5.000 programa gastronomiari buruz. Ez que saltzen da horrek, Ya está. Hombre, gero kuadriarekin, zabaltzen baduzu bizkade belarria, bentsat nire inguruan, orain ja, jende edade tuagoarekin ibiltzen naizena, eta baskariaz, afariaz, janariaz izketan hasi, eta perfectamente ordu bete, eman dezakete izketan, orduan esatezu, pues, agian ETV-bik arrazoia du. Kaleko problematika, bueno, kaleko errealitateari oi hartzun, bai. Horren, igual arrazoia dako? Bizirauteko, bai. Joder, izar funtzio publikoa betetzeko, ez? Argia gainera, ez zuen saritu ETV-ko programa bat, joan den urtean. Moskotan. Igual zuri tokauko zaizu beste bat ematea, eta bere. Imagina, eta hartuko audio hau, eta aurkezpenean. Begiratu zezan zuen, izarrek orain 2 hilabete. Gaizki dago nik esatea, hemen askotan izan dugu, baina argia sariak Julian Jantzeri eman genio, noen dela 25 urte. Bai. Osea, hortik, horren ostean, dena gora jonda. Jon Maia zer gabezala. Jon Maiari emandio zuen, hori. Maia. Jon Maia ez? Ostia. Dokumental batengatik, edo ez, oraindik? Ostra, horregatik, Ostras. No da posible, agian gugara bakarrak sarituz dutena. Horregatik, datorren urteako edo aurten. Tokatzen zaizu aurten, bilatuko diogu Joni zerbait. Ez gehatu aurdun mesez. Ez gehatu aurdun mesez. Jonekin egon gero, beratuko zara orduan. Kalduntasunez. Baitu, inutil zari garela ETV eta Diario Fatxo, horren titular bat. Bueno, euskaraz pasatuko, baina, Euskal Herri bat euskarazko izen bitxia duena. Euskal Herri bat euskarazko izen bitxia duena. Agona, a ber, Euskal Herrian. Herri berekoek ere ezin dute ahoskatu. Ja, el diario vasco deitzen den bat, eta Euskal Herriko herriei deitzen diena un pueblo vasco, ja ni grazia egiten dit, ez? Tu imaginatu, ez? Cantabriako el diario Montañas, un pueblo cántabro, bueno, zein da herriaren izena? Nik nuen ezagutzen, Nafarra, esan duzu? Ze herrialdetan dago, zazpitikan? Nafarra. Era pueblo vasco. Osea, iparralde, en plan, leitza edo lakon bat. Bastanen. Azpiliko eta garaiko saroiaren bereko larrea. Bai? Bai. Hori iztetzen. Azpiliko eta.
baina antza. Ofizialki hori guztia da? Bai, daka plaka bat, horrekin egin dezakezula surf all bat. Hori dena sartzeko jarraian espazterio gabe. Espazterio gabe, dena, Baina, gustatu zaiti ere fatxon titularra. Hirugarren pertsona zitzaitea en euskera, gainera. O sea, fíjate. En fin, nire fatxo. Uste galtzen ari direla diario fatxokoek arpidetza asko? Ez dago tideri. Seguro? Galtzen ari, bai. Ez da hit? Hombre, jentea hiltzen da bil. Bai, hori da. Eta euren erosle asko zarrak dira. Bai. Eta batez behiltzen dianak zarrak dira. Hemen behintzet, munduan beste leku batzutan, ez. Orduan, horregatik igual? Eta igual beraunaldi berriak ez dutelako konsumitzen hain beste? Hori alde batetik. Gero ia da, karo, jarraitzaiak hilalaz bat eskeletatik diru mordoa irabazten dutela. Hore negozioa. Kasu hortan, eriotza horrek puntu positiboa dira. Balio, 250 euro. Horregatik, eriotza politiko da. Aldarrikatu behar da, hil aurretik, utzi idatzitan non ez duzun agertu nahi. Bestela bukatuko zu defektuz, porque noa da, funeraria hostia hauek... Eta hola, segun... Hori nola, defektuz diario basko... Claro, dena lotuta dakatelako. Eta imaginatzen dut Bizkaian, el txorrean. Gero notizias egipuzkoakoek, ez izkizu doan eskaintzen, hor kompetentzia egiteko. Baina berez defektuz, indela gutxi... Eskaintzen dizute, nahi dezu eskela eta esan dezakizu ez, horrez. Zuk egitezuna, baina galdetzen dizute, ez doa defektuz. Baina hilda baldin mazauz zela erantzungo zu. Zuk ez baduzu zer esaten, beraia prestatzen dute, hola, funerari askotan. Bai, joder. Bai, zan bazabe, ni nahi dut, hemen. Justo gutako batek gaur hildako bat ikusi du. Bai, nik, bai, lagun baten amama, bai. Eta ez zegoen hilda? Bai. Oso? Bai, baina... Daude hilakoak... Igual horren jaiz. Daude hilakoak eta hilakoak. Batzuk ematen dute, bai, hau hilda dago, eta dago ja gehiago hemen baino. Baina hau zegoen ondo. Hemen, oraindik. Ondik bidian. Bai, hondik, begi bat irekiko balau eta zerbait izan, etzen harrigarri izango. Eta itxuraz oso ondo. Baina behiatokian ikusi ezu, etxian edo. Ez, behiatokian, ja. Itxuraz oso ondo, bai. Eta egonga komentatzen, etorkizun baten, seguramente pasatuko dela gu asirenera joango garela. Esa, bueno, a ver. Nik uste zuetako baten balena hoiko dela. Guau, zein! Ezin da esan, porque aberia gero profezia baitetzen lan eta nire errua. Ez. Depende. Nik ez du nahi izan. Ez. Nik ez du nahi. Lehenengoa, izan. Realitate bada, ez bagaituzte hemen irratian gauzen bitartean akabatzen, tukatuko zaigula norbaiten funeralera joatea. Bai. Baina gu laurotako batena? Bueno, gu bostotako batena? Bai. Bai. Bueno, hori ere. Bizitzaren parte. Ondo komatxon artean pasa genuen aurruen... joder, bai. Nik ez dut inoiz hain ondo pasau, pertsona baten eriotzen. Bai. Osea, oso ondo, Pasau nuen egiz esan. Bai. Bueno, guk asmatuko duzu, zer? Ikusten dugunean ja flojeatzen ari garela, publikoki izan dezakegu idatzita. Ozen nahi duzun hilarria, nola nahi duzun erre, bi vuelta asko eginda, gutxi eginda, zer jarri... Zela makillatu. Paiazo baten bezala, o norm, zela, osea... Ja, eske hori ere... Hori ere, hor dau mundu oso bat, Ze gauza hori, ez? Irakusten digute hori trontzoa hildakoa, bendetan hildela jakiteko, ez? Edo nahi duzula azkenengo aldiz ikusi. Baina ikusi, egia esan batzutan... Ez da ikusten, ez? Ikusten duzuna... Ez da... Egunerokotik neko urrun gatzea, depende de nola hildan, bai. Eta izaten dituzte geruzak, ez? Azalaren gainean geruza batzuk. Osa, makillagia eta hola, bai. Bai, eta bueno, depende zerk hil zaituen. Agian ja, urtai azpiko zaharrak bezala hor erakusgai, pues ez da, bueno... Baina batzu behar dute, Zer ikustea? Ikusi. Nahi gustatzen zait ikustea. Eta batzuk behiatokia, nortxe hildakoaren gorpuan normalen duten da pixkatxo bat aparte. Kristal, zarrera, batzuk aurkitxo batzuk jartzen dituzte hor, azken dengontako zitzea dago. Egun osoa hor. Zer aurkitxo? Begira, telebista begira bezala. Bai. Bi ordu hortxe. Bai. Bueno, pues ez dago ez telebistarik, ez? Bai, ezaki garai bateko eta denak, edadetuak eta horrela, igual garai batean etxeko
Korpuaren ondoan edo behi egitarena, edo ze gazte guztiak, gazte, kako txartean den kanpoan eta barruan... Nire herrian, nire 3. herrian egiten dute. Azkena joan nintzenan, eman zuten, gau oso bat hildakoaren gorpua... Denbora pillo bat hor. Txian, dantxe, pues, han... Hori ez da egiten pixkat akompainatzeko eriotzean eta bidego egokian edo... Zeineri, hildakoari? Ze bide? Zerura joan dadin edo, akompainamentu hori ez... Ja, benetan, jo que se, baitera joan arte... Edo geratu direnei. Hori. Ja. Egan geratu direnekin batera goteko edo laguntzeko geratzen zein bidean, ez? Edo esatezu alde katolikoagotik dela. Ja, ez da egit. Agian hortik etorriko da. Gaur egun ez da egit. Nuz da. Modan dago ere bai, ilarrietan zizelkatzea QR-a. QR bat, QR bat zizelkatzen duzu, eta QR horrek eramaten zaitu hilakoak prestatu duen zerbait eta igual... Ez bazaizu zartzen osorik. Performance bat igual? Ez, igual web batera bere argazkiarekin eta norri izan zen, bere kantu guztokoenaren linka jarrita eta... Zenbat, hiltzeko ere lana, tio. Eta ez daki zer, bai. Hola. Lasi prestatzen zure webgune pertsonala hil aurretik. Jarri zerbait horre, ez da... Ez duzu pentsau, hemen ja nik esan adakat hemen askotan. Segurazki errako naute, baina ez banaute erretzen nire dut Asier López aventura zalea. Aventura zalea? Bai. Elkano bezala. Baina benetan? Bai, ez da txarra, ez? Vale. Ez da txarra. Venga, bakoitzak aukeratu ingo dugu. Tor, zuzen nahi duzu. Ez dakit, ez da pentsatu. Vale. Ez dakit, ez da pentsatu. Erretzarena naukan. Baina hori, karo, errazkero ere. Ez, baina imagino, errazkero ere da zaude... Hori, urnatxoan ze jarri hor zure potetxoan. Hori jarri ezakezu. Zer? Potetxoan. Lortu dut erretzari ustea. Nik ez. Ez dakit. Izan? Nik ez. Pentsatu, zezkidu Agur, eman. edola. Ostra. Ke ba, gero momentu iristen danen flipatuko dezu gehiago, seguro. Ba, zuka maieran gaituko diozu ama. Eta jan jogur, fijo. Agur eta jan jogur. Edo gu jarriko diogu. Eta zuka Imar, Kevin. Ez dakit. Zuen ustez, a ver, aportazio horik? Hombre, orain atatzen zaigu facilitadorea nintzen, baina... Prozesu honetan... Baina coach izaten bukatu dut. Prozesu honetan erabazi nago, eriot. Ez dakit, ja. Pentsatu behar da, Bai, ondo pentsau. Hori, non ez duzun nahi eskela, eta azura azken kanta, garen hileta rollo bai. Oguruna zintzan. Ogurok, kanta bat euken? Bai, kanta bat euken, ez? Espezifikatzen zuen kanta hori. Bai, izan kanta disko bat bezala. Eta intzan agurra intzitzaion, klaro, hori zen izan zan. Bai, eta pean kanta favoritoa bezala? Ez, favoritoa, o nahi zula. Behan hiletan? Bai. Ja, aukeratuta zukan? Adako zozer, ordi, bai. Bai, izan hola disko... Bai, disko txentero, zuela pegatzen, ez da lotitekin, baina ez pegatzeak pegatzen dio, bai. Claro. Hola... Haian 4 minutuko kanta. Ja, 2. minuturako, imaginatu giroa eta jendea hor... Hostia, Kasianoren zoriona zuri jartzi zuenen bezala. Hori. Aseran, hostia, eta gero ja, ufa. Bai. Arkentzen diguten abesti puta. Fade out, no sé. Ja, horre, bakoitza zema gauza gordetzen dituen, Nere amama hil baino pizkal lehenago, hasi ginen nola, bea ondo zegoen, baina izketa batzuk eduken dituen, ez da gizar, eta itortu zidan, bere bizitzako etapa honena izan zela haurtzaroa bere herrian, eta ni plan, mama, baina ni ez nintzen enegon jaiota ondiokan ezakizu, eta ez beak argi bere bizitzako epoka honena haurtzaroa. Eta zuz nahi zenuen izatea zure haurtzaroa, adibidez. Claro, niri txokantea iruditu zitzaidan, ni ez izatea realitate horren parte. Eta hala ere, bere bizitzako honena izatea. Bera, ze komunista. Mama, nola. Gauza asko gordetzen ditugu, ezta. Izebergaren azpian. Bueno, joan maiak ez. Bueno, zatitxoan. Zatitxoan. Urrengo nik uste zuen galdetu jozu, urrengo parrandan. Ez que aspaldi nago, karo. Ja ez dugu ikusten giro hortan.
Lehen gehiotan bestela ederra txapa sartuko niona, orain. Zain nintzen begiratzen zera, anestesian kamiseta ez? Bai. Ze gertatzea anestesia. Egon kontzertuan, oain asteburuan eman dute. Justo egon naizelako lankide batekin izketan anestesiari buruz eta anestesia. Hola, taldeak ezakizer, gero itzuli diren taldeak, betiko gaia, Linton Town ere hasi dela kontzertu batzuk ematen ez, eta beste, eta ezakizer. Jasontan, Zumaiko bi dazkau taldean. Eta beste bi zauztarrak, orduan, jo que se, Urola Kostra. Bai, Urola Kostra. Largatu behar. Bueno, izua. Minutu eta bost, gero, berreapenako, moztu. Zure papel sorta hortan ezako zuzer. Ostra, bitu. Amadijo Izar, autobusea. Izar badua, ez da gurtuko, jendea, plata batzukin. Ez aldijo zurekin. Izar, behan duzu ez, Ja. Ez zai hau gara. Eta zu nola, eskizu daukazu, Bai, nimo bideako toin. Bai. Espaldi dugu itzegin hortaz, urrengoan prozesua, Ez dakit asko agoten itzegiteko, Ja, bueno, berena. Tako, zeizu. Bueno, Izar. Ze Izar, ze? Gero kendo aurikularrak. Aitu. Ze txukuna den badua eta... Gukin biulana? Bueno, etxeako bidean pentsatu izen burua. Esan dezu, coach ezakizer. Bai, Euskoutx ezakizer. Euskoutx gudariak. Euskoutx gudaria gara. Ja, zan daiteke. Bai. Izar. Gure bagoaz, ez? Izar badoa guzga jazer. Bueno, Franco hilzela 50 urte beteko direnez etzi damu. Eta Espainiako erregiak liburua idatzi duen, ez da hor azaldu dugu nola katea ez deneten. Pues ni pentsatu dut, zoren panja kanta jartzea. Importa ez bezaiz du. Beraz. Izan untxa. Zer? Hori falta zen. Ok, Paña siempre. Paña, ok. Yes. Paña siempre, viento, Rossi, placer, Real Madrid ganador de Copa. Yo querré hacer aquí un gran hotel junto al mar, destrozar las rocas. Mr. Marshall, bé, how are you, my friend? Portaavions al cel, it's oca. Mira aquest mel que bé que ho passem, deixa estar que ara això no toca. Parador dels senyors d'Europa, caciquillos vinguts a més, molt de trepa passant la mopa. Barra lliure pa fer l'idiota, mal negoci per als cambrers, bon negoci pa culo boca. Panya más panya que nunca, panya al Congrés, panya al banc, panya totes les escoles, panya als cossos policials, panya des de la prehistòria, panya a l'època feudal, panya als carrers i a les grades, panya afilant el punyal. La plaza está barrota. Mafiosillos de pura i copa, senyorets de missa i bordel, militars repartint estopa. Defensors de l'euro i la OTAN, el panal de la rica miel, armament, formigó i farlopa. Panya más panya que nunca, panya al Congrés, panya al banc, panya totes les escoles, panya als cossos policials, panya des de la prehistòria, panya a l'època feudal, panya als carrers i a les grades, panya afilant el punyal. La plaza está barrota. La plaça estava rota, feixistes amb la malsa, van amb la Peter a unflar, la verge corre a espantar. Jo em defenc amb pistoletes d'aigua, carregades amb por i aiguardent. Tan bonica com eres d'Espanya i tan cerca que s'estan fent. La plaça estava rota,
feixistes amb la malsa van amb la Peter a un fla, la verge corre a espantar. Jo em defenc amb pistoletes d'aigua carregades amb por i aiguardent, tan bonica com eres Espanya i tan lletja que t'estan fent.